zalantzak gai, oindala bost urte hasitako gauza bat izen zan, Elorriozko turismoa eta bizkate, ba, Elorriozko taberna elkarteak eta bultzatzeko, eta bueno, prinsipioz egiten dana da, Doloste kata bat izango zana. Bertan lehiaketa bat iten da, ja inda kriba bat amalau arategia aurkeztu die, eta ja lau geratzen die gaur sozialde desberdietan probau alizateko. Bai, bueno, ontxe bertan komenta gozti, ja bukatu die labonuak, osea que oso notizia ona da, azkenean 12etan ipini die salgai eta ordu batak eta pikutan ja dana bukatu die, osea que posi gauzo, jendeak ja naiz eta azoka izen, igual eguraldi da eta, ba bueno, Elorrioxon geratzea bai erabaki da, orduan jendia badabil eta bueno, printzipioz jendia mobitzen dela ikusten dugu kaletik. Sozietateko ekimenaz aparte, tabernak be ekimen bat dekie, 14 tabernak parte hartu da bena, bakoitza pintxo desberdin bat montatzen dauena herriko produktuekin, eta orduan, ba, bueno, aukera daube bai tabernetatik ruta bat eitzeko, hemendik eta domekara, zera, hau sozietatean gaur bakarri da, baina be, tabernena hemendik eta domekara egongo da, eta bertatik ruta bat eiteko eta danak daztatzeko. Gabonetan nahiko egutegi handia daukogu eta bueno, baia datorren astean atik aurrera ekimen desberdinak hasiko die. Daukogu hirugarren eskuko azoka, badekogu Gabonetako lentxero eta errege eta hori dana eta bueno, koruak beba egiten dago abez batzan abestu. Orduan bueno, badaukogu ekimen desberdinak, programak eta datorren astean ja eskuragarri piniko dugu eta ja jendeak parte hartzeko Gabona inguruan. Hasi zen apurka-apurka, baina bihurtzen ari da oso evento importantea Elorrion. Ja, Budolosteekin lotuta eta bueno, Elorrion zegoen ohiturarekin buskantz egitearena, ba, gero eta hobeto doa. Gaur batez be jende atortzen da ona, ba, kupoiak erostera Odolosteak probatzeko, baina batzuk be etorri dira bitartean herria ikustera eta bueno, gehien eskatzen dan informazioa ba betikoa, Arginetako nekropolia, hemengo eliza, ikusgarria dala eta berez kanpotik etortzen dana herriarekin gelditzen da beti oso gustora eta apur bat harrituta. Egia esateko Elorriozok baliabide izugarriak ditu, mota guztietako, eta gero eta gehiago baloratzen da eta ezagutzen da kanpoan nik esango nuke. Eguraldi txarra honekin bagian onena elkarte batera joatia eta Doloste goxoa probatzea. Aurten den irabazlean, Gipuzkoa. Jose Ramon Otamendi, Arrasaterra, Lanun Toki. Elkartean, Eskaini Gun, Produkua, Gurelatu, Jose Ramon Otamendi, Txarra Dora. Arako Uriate, Gure Kudalik Osiruntzia, Bimuzun, eta Txarra Oiek. Aixoketa hondik, ez da hemen. Aldan goxotasun gehiena jarri eta bueno, genero hon ebili. Ba, posa hondi da, zatik zuke egiten behar inbizu gauzak aldituzun hobetena da jende eskertzeko. Da, hau da, ba, eskera hondi bat. Urrengo urtean berriro? Ba, bai, seguro baietz.